Txorturi eta Sarasola, txalgo da edaretzak. Beteran eta gaztia, pare-parea. Ondo nipizka taldetik. Eta bain koskatuzko, libre ditu. Apa betetan, ezagutan. Hementxe dago baina bizi. Eta banak itazik dut, erreferentzik jatzen dute. Xamate, eta erreferentzik erreferentzik. Andoni azken dutena. Oltxan bertatu ezen txokola, ezen dutena gaitza. Eta nabari, txauri gaitza. Ean dutena. Txauri. Eta esekula, Andoni. Amar minutu. Eta txauri gaitza. Bikaina. Amaika minutu eta 20 segundo. Amaika minutu eta 20 segundo. Beraz galundiak, apa lehen, eta bota du, txauri! Gemeniko genatean gindu, bigarreko postu hori, eta horrean izango da, gainen, uztailan, bostian. Zezeriko dugu.